Bai, atzalde hondan hoi. 2025ko urriko 30ko osoko bilkuria hasieri emango xeu. Gai ordenean 12 puntu erregu galderak barne. Lehenengo puntuan, bi akten onespena, iraileko 25koa eta urriko 8ko ezoiko osoko bilkurako akta. Hemen zehose, zuzentzeko, aldatzeko, ez, ontzat ematen di aktak orduan. Bigarren puntuakin jarraitzuko deu. Iraileko alkate, hirigintza eta jendarteko alorreko ebazpenak. Alkate ebazpenetan 329 txik, 389ra, 59 ebazpen. Hirigintzakuetan 140 txikan 153ra, 14 ebazpen. Eta ekaineko, jendarteko ebazpenetan 115-etikan 123ra, 9 ebazpen. Hemen zehose, galdetzeko. Ez, komentazio bakarkan, baina igual batzordian erantzuteko da, Bai, baina gero akordau, batzordian, gero astu itxesakutan. Ez, da mendixaneko erekinen izpena, ulertu noan batzordian mintzat, fatxadia babestuta zagoala, eta ezin zela gota bigarren bizura arte edo, eta, orain ikusi dugu, oso zika mota dela, eta, zimaz, horren zalantzia sortzetzeko, baina, horrengo batzordian, salpenak emateko. Hori da, hirigintza batzordian akordau, gaixakin. Nigo? Udal jardueraren kudeaketakoz beste zenbait egintza, Aitor, zehose badakazu ez? Atzalde hondan hoi, hasiko ea kirolari lotutako ekintzakin. Esan azkenengo urtetan, zain ongean ur depositxua kanpofulea urreatuko reula. Hor badakigu kanpofula martxan ipin izanean, ur depositxua konbenduko depositxutik zatorren ura, eta beti esan da zailtasun bat eta problema bat futboltaldiantzako. Orduan, kontutan eukitza, oain inguru hori urbanizatzen gozela, konbendua berritzen gozela, momentua esan ur hori kanpofulea urreatzea. Orduan, oa momentuan, kanpofulatzean, dozen zubia azpixan, depositxu ipinira. Eta, hasiera baten, datorren zapaturako, ezoangoako, urrengoako, espero horeu, kanpofula, depositxo berritxik datorren urakin ureztatzea. Hau zango zen, kirolai lotuta, garapenai lotuta, dakigunez, bono kanpaina martxan do, laster bukatzen da, eta, esan, azkenengo 6 bonua falta diala. 1.300 bono ipinizia martxan, eta atzo, 1.294 eman da zozen. Orduan, 6 bono falta dia, amendikan domeka arte da, orduan baten bat baldin bat bono gabe, animatu falta dianak eskuratzea. Esan ere, mutrikulan eta mutriku garatuz, diru laguntzak, urrengo hilabetian, azaruan banatuko diala, mutrikulan herriko ekintzailetza laguntzeko diru laguntza dia, eta banatukora 2024ko tokatzen dan azkenengo 40 eta 2025an tokatzen dan 160 diru laguntzetan. Baitxe ere, atzo garapen batzordian esan zan bezala, landaketa eta mantenu diru laguntzak martxan ipiniko reu. Aurten, 30.000 euroko diru laguntza ipiniko reu martxan, eta pizka datuak dato, beti zeten da importantia, datuak inizketan etxia, 2025 urtean, diru laguntza honi lotutako landaketak, 22 hektarea landatu dira mutrikun, hortikan 19 autoktonua dira, eta baina arte, azkenengo 2 urtetan, 3 urtetan, esango nuke, azeginan nian diru laguntza honai martxan ipintzen, ikusten ginen, mosketak ziala landaketa baino geixo. Oalik ere esan, landaketa diala mosketa baino geixo. Eta, klaro, horri lotuta, landaketan diru laguntza ere portzentualki bajatzen dihua eta mantenuena handitzen dihua. Zer nahi dugu esan, zenbat eta landaketa geixoen, orduan da mantenurako inbertzio geixo etxen dira.
Beste batzuk, bai, amendakat, bai, nik uste herriako oso importantia dela. Azkenengo hilabete hauetan gabiltzena da, mutrikun zuaren kontrako protokolo bat martxan nahi du ipini. Bai, eskertzen dauna da, herriko zuhiltzaileak parte aktibo bezala dia protokolo hontan, eta protokolo hau nahi du martxan ipini amendikan urte bukaerako. Protokolo honek daka, 3 fase esaten dena. Lehengo fazia esango zen, esan bai, hasiera baten protokolo hori zuzenduta do alde zaharrai, hasiera baten, eta protokolo horrek esan bezala 3 fase daka. Lehengo fazia daka, instalakuntzak ipintzia. Nahi esan instalakuntza, kaxak ipintzia, mangerakin eta bihardian materiala, lehengo, esaten bezala, lehengo ataki etxeko zuai. Hori aurrik ikusten dauna da azaruan ipiniko diala, alde zaharrian 3 gune diferentetan. Bigarren esan gora formakuntza. Formakuntza, materiale hori zer erabili. Orduan, aurrik ikusten dauna da, azaroko kalaputxin, deialdi batein herritxarrei, esan ez zel ipiniran material hori alde zaharrian, eta zela formakuntza bat emango dan. Eta dano buruan dakau, zeba ez, herrixan talde bat osatzia. Herrixan talde bat osatzia, zuaren kontrako talde bat, bolondrez talde bat esaten dana, zeo zer pasatzen balin bara ere prest eoteko. Zuhiltzaileak ez geha esango, hori garbion, baina, lehengo eskua o lehengo laguntza emateko zuhiltzailea prest eoteko. Eta, honetxek esango zian ere partez. Atzalde ondan hoi, nik aipatzeko alde batetikan gababeltza nospakizuna dakaula asteburu hontan. Ja hasitxado pixkat herrixan agenda aldetikan martxia, ipuin kontalarixa izan ginulako atzoko egunez liburutegi izan, baina urtero bezala bixarko eguna izango da igual importantiena, Talaixako mamua herrira bajauko dalako eta Atxuri Beltzan kale jirakin batea herriko kalitatikan ikusiko degulako. Aipatu, aurten lehenengoko aldiz aldaketa bat egingo dela kale jira horretan, eta aldaketia izango da errebiarenean beko plazan, goiko plazan erreko dela. Hau dantzataldian eskari bitxartez etorri da, beko plazan txiki gelditzen dalako plazia, eta basua oso gertu ukitzen dugu dantzarixak, eta orduan eskatu dugu albada behintzat gora pasatzia, eta parte hartzaile danakin bilera indeu, eta danak ados agertu dira, orduan aldaketa hori ingo da. Eta gero bestalde antzerkiaz blai ere bai, aste honetan argitaratu daia kartela, bi antzerki, aurtengo edizioan aldaketa nagusi bat egin dugu, eta aldaketa nagusi hori izan da, egainan bi antzeslan jartzeko apostua etxia. Antzeslan horre bixak izango dira azaroan 14an eta azaroan 16an, etorriko da alde batetik antxonteieria, bere ni azkenengo bakarrizketa antzestea, eta eukiko dugu ere bai, minan antzeslana ere bai, azaroak 16an domekia. Sarrerak bixar jarriko dira saltzen, goizeko 10etan, eta nahi doanak eskuratu, askarri bili beharko da. Eta bukatzeko, esan ere bai, argazki lehiaketia urtekua, laster ere bai jarriko dala martxan, hasi que laster betiko bidetatikan helduko da informazioa etxe eta argazki lehiaketa horren hasierian. Ondo, eskerrik asko, Bixoi. 3. puntuakin jarraitzuko dugu orduan. Etxezetxeko laguntza zerbitzua finantzatzeko Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Mutrikuko Udalaren arteko hitzarmena luzatzeko eranskina. Hau, urrian 22an eduki gendun ongizate batzordia, eta hortikan pasatu behar gendun, baina, neuri aztu egintzaten, egiz esan, barkamena, mendik. Eta ohiko bidea hori da, lehen batzordetikan pasatzea eta gero plenoa ekartzea, eta burutik juntzaten, da, plenoa ekartzen dugu. Baina, ez da ize berrixa. Etxezetxeko zerbitzua udalak eskaini bihar doan eta eskaintzen doan zerbitzu bada, udaleko eskumenekua da.
Da, adinean aurrea dijoazen pertsonai omenpekotasuna o desgaitasun bat daken pertsonai beuren egunerokotasunean laguntzeko zerbitzu bada. Gure eskumenekoa da, baina Gipuzkoako Foru Aldundiarekin hitzarmena dakau sinatuta 2022tik, aurretikan ere ontzan beste hitzarmen bat, eta hitzarmen honen bitartez Aldundiak zerbitzu hau emateko finanziazioan laguntzen digu. 3 diru iturri daka zerbitzu honek, bat onuradunak erabiltzaileak beurak ordaintzen duena, beti beuren diru sarreren arabera, beste bat udalak jartzen doan partidia, eta bestia hitzarmen honen bitartez Foru Aldunditik lortzen deun diru iturria o finanziazioa. 2022an sinatu zen eta bertan jartzen zoan 4 urteko epia edukiko zoala. Eta, nik uste 2000, baina laste aiatuko dela hitzarmen berria sinatzeko ordua, 2026an aiatuko da, seguruenez. Eta hoan luzatzen da, urrian batetik, 2025ko urrian batetikan, 2026ko iraiaren 30. Ez dakiz zeo zera kasuen honekin esateko. Ez, tramiteko gai bada, urtero berritzen den gauza bada, orduan, ez, gure aldetik behintzat. Ez, nigo. Bozkadun behar dugu, ez da, Joseba? Bozkadun behar dugu, bai. Etxesetxeko laguntza zerbitzua finantziatzeko, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Mutrikuko Udalaren arteko hitzarmena luzatzekoaren aldeko bozkak. Hau batez onartuta. Aurrea jarraitzuko dugu, 4. puntuan, udal hilerriko ordenantzaren lehen aldaketa. Inarrek azalduko digu. Arratsalde on danoi. Gai hau gobernantza batzordetik pasa zen urrian 23an, lehengo astean, eta dator udaleko idazkari kontu hartzaileak prestatutako txosten da proposamen bat aintzat hartuta. Proposamen honetan 2008an onartu zen Mutrikuko udal hilerria arautzen zuen ordenantzan aldaketa bat burutzeko beharra ikusten da, eta aldaketan arrazoio da patrimonio legian oinarrituta do. Patrimonioan legiak esartzeu emakidak 75 urtekoak izan daitezkela gehienez. Kontua da 2008an onartu zen gure ordenantzan aurre ikusten dela panteoien erabileran kontzesioa 50 urte eta 59 urte gehioko luzapen bat. Orduan horrek totalean 89 urte emateitu eta gehienez 75 izan behar da. Ondorioz, patrimonio legia betetzeko gure ordenantzan aldaketa hau proposatze dugu. Hau da, 89 urte izan beharrean, 75 izateak gehienez legia betetzeko. Honek eragina daka 31. artikuluan, eta testu hortan geldituko litzateken aldaketakin, hemendikan aurra kontzesioa 50 urteko izango litzateke, gehi 25 urte gehienez luzatu ahalko litzateke. Orduan, legia betetzeko ordenantzan aldaketa bat, bozkatu inberdan hemen udal batzan. Zeo ze badakazu honekin? Ez, bai. Ez, guzan honekin ados gozela, batzordean landu deun gai bat izan da, eta, hor baso zen pandeoian kontua eta urtietan berretxu gabekoa, igual eskaera hondik ez tegon, eta, danak okupatuta zuzen, baina libratu denean batzuk, eta ikusitza eskaera bazagoela, ontzat eman gendun horrek ez lehitzea. Eta gisa da, beti herrikoak lehenesten diala, baina herrixan bizi iztianak, baina herrikotzat, edo euren burua herrikotzat sentitzen duenak, familiak mutrikuarrak izan dialako, kanpoan bizi dianak, eta nik uste dut jende hori horrei da ere, aukera hori zabaltzia ondo dagoela. Eta gu ados goz batzordien landu da. Gisa da kanposantuak eskatzen dola, igual etorkizuna bidako ere, beste hausnarketa batzuk, igual aurre hori da inber ditugunak, zer edo aldatzen dihoa, geruta jende gitxio enterratzen da, jendea gaixinak errastu etxen dira, eta itxasuan, edo ez dakit nun, zabaltzen dian. Eta lehen 10 urtean behin rotatzen juten zan hori, 10 urtean behin libratzen zana, baina askoz ere denbora gaixon egon aldia, besta olako eskaraik. Eta aldiz dakagu beste realitate berri batzuk, ez ditugunak erantzuten, eta hori da adibidez pertsona musulmanen enterramentuak. Hori adibidez gure hauteskundek programan eramandun gai bat izan zen.
niri tokatzen zatelako Gipuzkoa mailan gai horrekin, eta egisa da Mutrikun geruta komunitate musulmaneko jende egisa da kaula, eta pertsona bat musulmana hiltzen bazako Mutrikun, ez da kaunun enterratu. Hori pandemian gertatu zen, eta Zaragozan, Logroñon eta Burgosen enterratu behar zian Euskaldunak dira musulman horren gorputzak. Orduan, arazo badakau. Gipuzkoan udalerri bat beha ere esto enterramendu musulmanak hartzen doanak, eta nik uste dut poliki-poliki realitate berri hori ere aurreitzeko, hausnartu behintzat biharra badakala, nik uste da non egin kezuna da, legez gaina 80 handaka onartuta. Orduan, aurrea behi da, badakaulo indikan kanpo zontinguran hausnarketa eta lan nahitzeko. Badakau gobernantza batzordean beste gai bat lantzeko. Udal hilerriko ordenantzan lehen aldaketaren aldeko bozkak, aho batez hau ere. Aurre ingo deu. Bosgarren puntuan, bake epaile titularraren eta ordezkoaren hautaketaren oinarriak eta deialdia. Irailaren 10ean, Euskadiko Auzitegi Nagusiak bake epaile hautatzeko prozesu berrixea martxan jarri behar gendula jakinarazi zigun. 4 urtean behin hautatzen dira bai bake epailea, baitxa bere ordezkoa ere, eta 2021 urtean izan zen azkenengo hautaketa, orduan aurten tokatzen zaku berriz ere prozesu hau martxan jartzia. Idazkari kontu hartzaien txostena eta proposamena jaso dezue eta bertan agertzen dira deialdiko oinarrixak ez dut uste hola ize berezirik dakanik. Hau ere ez da urterokoa, baina bai 4 urtetik behinekua. Inigo zeo zer esateko, ez? Bakarrokan izan aurkezten dianak meritxo dakela, beti do jende aurkezten dana, eta ikustea zeintzu dian baldintzak, badaka meritxoa jende bat animatzia hortako. Eta, jarritziakela. Bai, deskerrak animatzen dian, bai. Bake epaile titularraren eta ordezkoaren hautaketaren oinarriak eta deialdiaren aldeko bozkak. Aho batez, hau ere. 6. puntua. Debabarreneko udalen eta lanbideren arteko enplegu eta garapen hitzarmena. Inar? Haure urterokoa da. Gaur urteroko gauza azkegun bategunez. Kontua dana da, lanbidek urtero hartatzeu diru laguntza batzuk. Azteko behin, aurrian 23ko gobernantza batzordean ere emantzan honen berri. Lanbidek urtero hartatzeu, enplegua eta tokiko garapena sustatzeko zerbitzuak, enplegua eta tokiko garapena sustatzeko diru laguntzak. Eta diru laguntza honen gestioa eskualdeka egiten du. Orduan, eskualdeka egiteko horretan tramitazioa azkenengo urtetan, nik uste, beti da, bintzat tramitazioak azkenengo urtetan Elgoibarko udalak egite ditu, Debabarrenan tramitazioak, eta gaurkoan ekartzen dauna da tramite horiek egiteko hitzarmena onartzia udalbatza honek. Ez dakitx, zehose komentatzeko, ez. Bozkatu ingo dugu orduan. Debabarreneko udalen eta lanbideen arteko enplegu eta garapen hitzarmenaren aldeko bozkak. Aho batez. 7. puntuakin aurrera jarraitzuko deu. 2025 ekitaldiko aurrekontuaren baitako mailegu baten kontratazioa. Otsaileko 27ko udalbatzan onartu gendu zen 2025ko aurrekontuak eta agertu gendun bezala 4.494.275 euroko mailegu eskatzia aurre ikusten zen. Hau da momentua, mailegu eskatzeko, eta Inarrek emango dugu azalpenak. Baita, tensioa pixka jaizteko hau besta urterokoa, eta eskerrak. Ainizek esan duen bezala, hau otsaileko aurrekontutan ja kreditu lerro bat aurre ikuste genuen 4.400.000 piko batekin. Azkenean 4.400.000ko kreditu baten eskubide bat eskatzeagoaz. Esatet eskubidea dela, 2 urteko disposizioa dakau, honek esan nahi dugu, 2 urtetan 4,4 milioi horiek erabiltzeko aukera eukiko deula.
horrek ez du nahi esan dana erabiliko deunik eta danan beharra dakaunik. Hasiera baten batzordetik pasa zan hau, lehengo hastian, eta batzordean komentatzen egon ginen azan geneukan aukera ezberdinetatik, bankuek indako eskaintza ezberdinetatik, jun fijoa edo jun aldagarrita. Kontua da, bere momentuan Euriborra gehi 0,19 eskaini zigutela aldagarrian, eta fijuan 3,18. Egisa da, ordundik bankuekin jarraitu deula pixkat karentzi kontuak eta negoziaketetan, eta naiz eta batzordian 3,18ko fijo bat proposatu zen, 3,04 jeiztia lortu deu azken aste honetan, 16 puntu basiko jeiztia lortu deu. Tesitura horren aurrian, fijoa o aldagarrian aurrian jarri, ikuste genuen Euriborra gehi 0,19 gaur egun oso interesgarria altzala izan, Euriborra oaintxe dagoen momentua kontutan hartuta, baina kontziente ginen ere bai, eta mahai gainean jarri genuen fijoak estabilidade bat emango zigula, eta igual udala bezalako administrazio publiko bat etzoala, ez dakit espekulazioa da nitza, baina bihertzoala ziurtasun hori urrengoko aurrekontuetan. Eta, printzipioz, ondo ikusi izan hiru alderdien artean bintza batzordian tipo fijoa sartzea, eta hori da gaur honea ekartzen duguna onartzeko baldintza hauek. Jon? Bai. Gai honen inguruan esan gu preokupatuta gozela. Azkenean plantatzen zakuna puntu hontan dalako 4.400.000ko kreditu eskatzen danean interes fijoa edo variablean eskatu behar dan bankuai. Guretzako hori da gitxiengoa. Bere importantziako deu, etxe bat erosten duen bezala, fijoa edo variable izan behar dan, egiz esan, ez dakio merkatu zela jongo dan, osea, bat hartu bestia jartu, azkenean, badakigu, arrisku bat hartzen dezula, eta, pixkat itxuan hartzen dezula. Baina, guretzako hori da erabaki bat, esan dugu, ados, planteamentuakin, interes fijoan eta ondo ikusten dugu aurrea, baina guri ez dugu arduratzen interesa fijoa edo variable izan behar den. Guri arduratzen diguna da, diru hori zitako erabiliko dan. Ondo esan dezun bezala aurrekontuak onartu zianean, aurre ikusten zen 4.400.000 euroko kreditu bat, konbenduko obria potolua dalako, eta horrek eskatzen zuelako kreditu potolo bat eskatzea, baina baitxar esan zan, aurre ikusten zala 4.400.000ko kreditu bat, eta gero urtia junala, eta aurrian, erritmo ikusiala, hor zozen gastuak azkenean, eta diru laguntza jasotzen zianak eta hori, ikusiko zala benetan 4.400.000 eskatzia biharrezkoa zan, o gitxio bihar zan, eta gitxio eskatuko zan. Eta hola gelditzu ginen. Oain plantatzen zakuna da, 4.400.000 horiek oso zoik eskatzia, baina ez komenduako obrak ordaintzeko bakarrik, baizik eta jake beste kintzatut ere bideratu nahi da diru hori. Kontutan eko behar da 4.400.000 euro 15 urtetako kreditu potolo badala. Urrengo 15 urtetako mutrikuko udaletxean inbertsio maila guztiz baldintzatuko doana. Beraz ez da erabaki bat, harin keixan hartu baldana, bizik eta eskatzen doana, ez da esaten harin keixan dagoenik hartzen, ez? Nartezan, esaten datena, hausnarketa asko bihardoan gai badala, eta gure ustez adostasun maila altu bat bihardoan gai bat dala. Horrelako proiektu potoloak eta izan dianean, beti dinamika bat izan da, hirukoaren bilera deitzu, hiru alderdizak deitzu, eta mai gainen ipini, eta hausnartu, ze proiektu daken lehentasuna, zeintu dian herrizentzako estrategikoak, eta, saiatu adostasun bat lortzen danona, jakin da, urrengo legealdizak ere hipotekatzen dela. Ez da legealdi kontako kontu bat, baizik eta urrengo 3 legealdizak hipotekatzen dela. 4.400.000 euroko kreditu batek, udaletxe txiki baten margen aukitzen duena inbertsio dedikatzeko urtero, egizezan, hipotekatzen dugu importante, baina momentu da, egoera ekonomiko honian doz, ekonomia orokorrian ondo dihua, baina, aurreikuspenak, munduko egoera bera diala eta ez diala, urrengo urtetan bizan like, okerro hori izatea, eta hori lehen ere bizizan du egoera hori. Orduan guretzako esaten detena, guretzako importantia da diru hori zertara erabiliko dan. Eta hortako nik uste dut, bihar dola hausnarketa eta adostasunetara iristia.
Eta orain arte detaileek eman gabe plenuan, baina, bueno, trasladatu zakuna batzordietan eta, pixkat arduratzen gaitxu. Iruditzen zakulako, beste egin nahi den beste gozatzuk, beste bide batzutatik edo, igual, beste modu batea gestionatu aldiala. Eta hori zen, esan guretzako badozela momentu honetan estrategikoa dian proiektu batzuk mai gainean, proiektu erronka batzuk, proiektu erestialako indikan, erronka batzuk. Behin da berriz izan deunak dira, da Azkiaga eremuan zer egin aldan, eta hor, badakigu, zaila izango dela dana parke bihurtzea, badakigu momentu honetan hori ja ez dagoela mai gainean, oso otasunean, baina bai behintzat partzialki hor berdegune edar bat itzeko, eta hor uste dugu dalek diru bat edo ipenu beharko leukela, eta merezi dola horra postu bat eitxia, aukera historiko badalako, bestia da guk ere komenduko lurretan, Zamilako egoitza horrian aparkaleko handi bat aurrikusten deu, aurrikusitza arauetan eta beti hori bultzatu izan deu. Gutxienez badakigu proiektu potola dela eta epe luzeako planteamentua dela, baina gutxienez proiektu idazten hastia, aurrekurtekotako aurrekontutan ere hori eskatu gendun. Eta orain aste honetan bertan maikainan jarri zakon beste ideia batek, gure ustez hori hipotekatu etzen deu, eta hori ere izango litzake beste aukera galdu bat. Eta hirugarren erronka bat izan lik ere bai, herriko saneamenduak indakaun arazoa. Azkiaga plaza inundatzen dela eta ez dela, horrein zen duen azterketa bat, herriko saneamendu sistema zela zauan, eta horrek ere eskatzen dugu inbertsio potolo batzuk, eta horren planifikazio batzuk eta jun beharko gela erronko horrei aurre itzen. Eta guretzako 4.400.000 kreditu hau ateratzen daunean, uste elementu horrek eta beste hain bat, egon aldean amai gainen ere, dana jarri mai gainean, eta hausnarketa sakon bat itxeko eskatzen doala. Eta, guk kredituakin, printzipioetako arazoik interes fijo variable hori dela gaurko puntua, baina hori, bildu horra ematen duguna da, gero kreditu horren erabilera. Eta horretxekan gu abstenitxuen goga. Gure taldeare ere, kopuruak eskatu zigun. Jonek azaldu deu. Zelan aurrekontuei buruz izketa egin ginunean, kontemplatzen kopuru hori, 4.400.000. Baina, komentatu zen, esabala aurretikko predisposizio bat dana erabiltzeko, hori holan da. Oin, azaldu ziguten, batzordian, azkenengo batzordian, nolank kopuru hau eskatzen dan oso soik praktikotasunari begira, hau da, malgotasun gehiago ukitzeko, horrengo sor daitezken jarduerei edo inbertzioi aurre egiteko. Eta horrekin gelditzu ginen, hausnarketa horrekin gelditzu ginen. Interesai buruz, fijoaren aldekoak, dudai gabe, fijo usten dugu administrazio publiko bezala, fijoa hautatu beharko lukela, hau da, segurtasun eta estabilidadea zerren gainetikan, espekulazioetona mildu baino. Baina, bai nahi genukein hausnarketatxo batzuk, egoeraren inguruan. Remanente bat izatetikan, pasatu gea, zorpetze eremu baten sartzea, normala, hau ja aurreneko urteetan, ja komentatzen egon da, bai osoko bilkuretan, bai batzordetan, aiatuko zala egoera bat, momentu bat, non, baudala, zorpetze eremu baten sartuko zela. Normala da, enpresak sartzen dian bezala, etxetan sartzen dian bezala, zorretan sartzea. Azken urte hauetan remanentiekin egin dira inbertsio potolo batzuk. Hauen artean, aipatu den komentuan gaia. Hain zuzen ere, proiektu honen luzapenerako, jarraikortasunerako, orain beste jarduera batzuen artean mailegoa eskatzen duena, gu bere momentuan komentuaren inguruan, gure proiektu osotasunaren inguruan gure zalantzak azaldu genituen. Ikusten genuen proiektu oso potoloa zala, hori zen dugu behin eta berriz osoko bilkuretan eta bai batzortetan.
eta honen inguruko erabakietan, komentuari erlazionaturik dauden erabakietan, abstenitzea erabaki izan dugu. Ez komentua ardura zaigulako, gu benetan bai defendatzen ginen komentua ondare bezala babestu beharra zaukala, eta babestu, gogortu, azpiegitura eraikina gogortu, baina hortaz geroztik, zalantzak genukan urrengo proiektu handi honek, dakan urrengo etapa guztietan. Direnak direla, naiz eta zalantza honek euki, ikusten dugu baita ere, batzorretan azaldu ziguten beste jarduera batzuk, beste jarduera batzuei, beste eginkizun batzuei, beste konpromiso batzuei udalak aurre egiteko borondatea eta neurri baten beharra zaukala. Guk ez genuke nahi inolaz ere, udalaren egoera finantzarioa kolonkan ipintzea. Pasatu izan dugu, aipatu garen bezala, pasatu izan dugu garai oso gogorrak udaletxe honetan. Egon izan gara goi mailako administrazio batzuen biztapean eta kontrolpean, eta egoera hortara inolaz ere ez genuke nahi bueltatu. Orduan, konpartitzen dugu, honek aipatu duen hausnarketak zertarako erabiliko denaren inguruan. Batetik gustatuko litzaiguke, noski, udala, mailegu hau bere osotasunean ez eskatzea. Etorkizunak esango digu, erabiltzen dan edo ez, ikusiko dugu urrengo momentutan. Baina, erabiltzeko unea iristen denean, nagusiki inbertsioetarako usten dugu izango direla, bai konpartitzen dugu adostasuneko eremu batera iristea. Dauzein erabaki hartu aurretikan zertan erabiltzen den daukagun kopuru malgua. Eta honen inguruan, nahiko genduke beste gehigarri bat sartzea, ez, hausnarketa honetan, zertarako erabiliko den. Bai remanentea, bai onelako maileguak inbertsiotara bideratzen diazen inguruan, gure hausnarketa jongo zen, apunte bezala hartzeko behintzat. Orain, estatu mailan sortu da erakunde bat, deitzen dela gazteleraz Generaciones Futuras, eta erakunde honek egiten duena da urrengo gure oinordekoei, baina ez gure oinordeko zuzeni, baizik eta gure oinordekoen oinordekoei izaera juridiko bat eman. Eta izaera juridiko honekin eskubide batzuk gehitu, lotu. Zergatik esaten dugu hau, gaur, orain eta hemen hartzen ditugun erabakiak, ondoren, urrengo belaunaldi horietan, eragin izango dutelako, dudarik gabe. Eragin hori izango da, ona edo txarra. Hartzen dituen erabakien arabera. Da daude lurralde batzuk Europan bertan, baita Afrikan ere, pausoak eman dituztela. Finlandian adibidez, badakate figura bat, parlamentuan txartatuta, gobernuak egin dituen inbertsioak filtro batetikan pasatzen dituela. Ikusmira zein da, etorkizuneko belaunaldiak. Orain hartzen dugun erabakisa, ze ondorio ekarriko duen etorkizuneko belaunaldiei. Eta honekin lotuta, hau esaten dut, urrengo udaleko, idealki, hemendik aurrera hartu beharko genituzken erabakietan, honelako apunteak kontutan izateko. Ez pentsateko orain eta hemen, baizik eta hemendikan belaunaldi luze batzuetara begira. Adibidez, Jonek aipatu du Askiagako eremua. Guretzako Askiaga ezinbestekoa da, ezinbesteko izan da beti, eta hau filtro honetara begira, urrengo belaunaldien, urrengo oinordekoen oinordekoei begira, Askiaga guretzako ezinbesteko apostua izan beharko luke. Bera, hemen, gu bai kontemplatu, posarren hartuko genuke, esfortzu bat egitea udalak ahal degun eta baldintza onenean eremu hori guzteko. Hau ikarri eta adibide bezala eta honi lotuta. Beraz, esan dudana bukaturik, guk emango diogu, babesa emango diogu, bai egu bai,
ikusten dugu daudelako, naiz eta komenduan konpromisoa osotasunean ez konpartitzu, udalak badauka egin behar batzuk, konpromiso batzuk, eta konpromiso horrek dira, ez dakigu ezinbestekoa dien, baina beharrezkoa dien, herritarrekiko daukan konpromiso batzuk horrek ez genituzke nahi oztopatu. Beraz, hau esan da, guk baiezko emango dugu, bai hauai. Eskerrik asko, bixoi zuen aportazioa itikan. Lehenik eta behin gustoko litzaiake pixkat gaia bere lekura eramatea. Gatozela, baldintzak hitz egitea. Eta uste debate berdina eduki genula aurrekontu egunean, hitz berdinakin. Jake gaia desbideratzen dan, guke desbideratuko dugu, gu nahi deun lekura. Errepikatzet, kredito disposizio bada. Ez deu bixar 4.400.000 kredituak eskatuko. Da, disposizio bat. Disposizio bada, etxian ulertzeko, bisa txartelak ematizun berdina. Uste izu sorpetzen, hainbesteaino, zure kapazitateakin. Horrek zesan nahi du, dana gaztauko deula, ez. Bere gara izan esan genuen ezetz, eta hain jarraitze du, ezetz. Eta lagako dugu aldan eta gutxien sortzen legealdi honen bukaerako. Aldeun eta gutxien lagako dugu. Hau ez da 4.400.000 hartu eta ez dakizea ekin zeiteko. Ez da inondik inoa hori. Askotan pentsatzea kredito bat eskatze duenean dela, gaztau nahi dugu. Ez dijo hortik, ez dijo hortik. Dakaun puntu importante da tokau bada, likidezia. Likideza ekonomikoa. 2 hilabete falta dira urtea bukatzeko, eta hemen foru funtza aiatzea urte bukaeran. Hondakinen tasak, azkenengo resiboa falta da, diru laguntza batzu dazkau hitzartuta, eta bendikan ez dira etorri. Eta tarte hortan, aurtengo aurrekontutatik, 500.000 euro baino geixo ordain ditugu komenduana. Orduan, ikusiko zuen bezala, etxien bezala zifrak, regulaun berdia. Eta komendua guretzat proiektu bada, historikoa. Ni 2012an aiatu nintzen Mutrekura, hola zauan. Urtiak dira. Eta pasada, batzorde ezberdinetatik, zerrezin, parte hartziak, hauengoa, bestia, eta aiatu da momentua, guzti horrek, dano genekiun bezala, diru bat kostatzen. Ez diala lau dut erdi? Lau, ez dia. Baina ni behintzat, enai komodo sentitzen, kontutan hartuta, beste urte pila batetan desjabetze badakaunean, oendikan ordaintzeko. Bat. Eta bi, nien naiz komodo sentitzen, gehiago sorpetzen, aurretik badakaunean, zor bat mutrikuar batzukin. Mutrikuar famili batzuk zorrak dazke. Eta 4,4 eskatu biharrian, 3,8 eskau eta horiek kanpuan laga, ez zait bidezko iruditzen. Oain, ekonomikoki ondo gozenean, zorra, zeroa eraman deunean. Oain da momentua. 4,4 asko emateu. 4,4 da, udalan kapazitatean 150 urtekua. Zango da, baina, beste gastu pila badoz, eta inbertsiotako, bai. Hemen gehienak hipoteka eskatzea jungo ginen. Eta hipoteka 100, 200 da 200, eta hortik gora hipoteka hoga. Horrein horre ez arraro iruditzen, baina 4 milioi eskatzea sortzitik, kristona iruditzezaku. Iruditzea egu, gehala, ez dakik, komentzegin izan da nitza, baina pixkat burugabekeri bat moduan izango bat zan bezala. Burugabekeria izango bazan, gure teknikaixak kontrako txostenak ingo zituen eta onartu indigue eta gaina behaien babes osua dakau. Foru aldundiak, atzea botako zigun, ze foru aldundian baimena bihar dugu. Eta hirugarrena, oain dela urte batzuk, ni enauan hemen, baina hemengo aspaldikoak esategue, zorrian sartu zinatenean da juntzinatenean diru geixo eskatzea banku gehienak ostikoa eman zizuela ipurdixan. Gaur da eguna, banku danak behaien ofertak eskaini dituztela. Osea, beldur asko ikan ez digula ordainduko. Hori, nik uste nahiko importantia dela eta babes dela gauzak ondo itxen aigeala. Gero, barka, inogo momentu batzun esan duzu, sorpetzea pasagea. Ez geha sorpetzea pasau gendik. Ez geha pasa. Sorpetzea beste gauza bada. Bai, sorpetzea ez geha pasa. Eta hori da importantia. Sorpetzea pasagabe eskatzea goazela oaindalako momentua 4,4. 2,5 eskatzen mali magu komenduantzat bakarrikan.
Sorpetzea sartzea, eta orduan bai dala problema, segero, bere garaixan ikusi izan bezala, ezin da berriz, eozein arazon aurrian berriz sorpetu. Ja legiak blokeau ite izu, eta hor dago arazua, bai? Eta nik oso normala ikustet, ez? Dia pixkat harrituta. Harrituta, o ez dakit zer dan, baina zertarako erabili bergenun dirua batzordean inork etzuan galdetu. Inork etzuan galdetu. Bai, orduan, aldetu lertu, batzorde batea jutega, komentatzen aztega, tipo variable, tipo fijo, aurra bestia, astu intzaigu. Aste bete pasa da. Hau ez da Madrid, telefono hartu, Inar, ez genuen komentau hau. Mesedez, zertako erabiliko ez bebitu. Pentsatze dugu, hau, desjabetze bat, eta zor bat kitatzia. Eta horrekin, likideza. Egisa da, likidez falta gaitik dalak. Seguro aski, desjabetze baten diru laguntza handi bat etorreko zaigu, baina guk aurrea berko dugu diru hori. Diru hori aurreatzeko eukin berda. Eta hortako goaz. Bai? Eta prekupauta bali mazaudete, benetan prekupauta bali mazozte, astelenian etorri, eta aurtengo sarrerak eta irteerak nola dozen erakutziko izuegu. Ze hor do ginda, guztionen ginda hor do, nola goaz aurten, inork ez deu galdeu. Nola goaz 2 milioiko pufua dakau, 2 milioiko irabazia azkau, hori hemen zierre fiskaleko batzordia etortzean da plenua, danak eskualtzatzeu, eta inorek ez du. Hori da importantia, eta hori da solventzia ekonomiko bat emateion udal batei. Ez 4 milioi eta lauan sartze dala. Bestela galdeu. Birau Googleen. Munduko dirudun gehienak zorra hundixena dake. Zergaitik, kapazitatea dakelako sorpetzeko. Eta sartzen bagea zuluan, orduan bai ezingo gehala sorpetu, eta orduan bai ezingo deula aurrea egin. Orduan, hemendikan, eta batzorduan eskatu noan bezala, mesedez, ez hasi gauzak soltatzen jakin gabe, ze egingo den gauza bakarra da herritarrak bildurtu. Bai? Eta ez da reala, udalak ekonomikoki ez do gaizki, ez daka zorrik. Eta iteagoa zena da, zor zarrak kendu. Badala garaia. Uste 25 urteko zorrak diata. Bueno, ez dakit, entzun dia zuzarrezan deten edo ez, edo ja diskurso preparautek arri dezun eta soltatu ezun prestauta zakazuna, zega nik esan tenan erantzuna esan hori desde logo. Baina, bueno, esango dizut hainbat gauza. Inork ez doa mezalantzan jarri udaletxean egoera ekonomikoa ez danikan ona. Kontrakoa esan dut, eta hori behin da berriz pleno guztietan esaten dugu. Udaletxean egoera ekonomikoa ona da. Gaina, esan zen duen, urte asko eta geroz, zorpetze maila, 0 gelditzu zen. Azkeneko kreditua esakauna fondaberriko parkinan ere, kitau da hori ere. Zorrik ez do. Guk ero orain dela 2 legealdi lagagendunen udaletxea, udaletxeko kajan 3 milioi euro lagagendun. Sorpetziana ez da zuzuk. Osa, esan etena, bi interbentzio ondia, esan etena da. Ez que, udaletxean egoera ekonomikoa ona dela, badakigu, eta esan dut gaina, eta egoera ekonomiko kontestu generala ere, ona ez, oso ona da. Eta gisa da, diala legealdi bat, next generation dela, eta ez dakiz zer dela, egoera ekonomikoa dela, eta barra dirua aiatzen ari da, diru laguntzetatik, hori beste legealdetan ez da gertatu izan, eta... Bueno, barkatu, diru laguntza, baina diru laguntzetik azkenien diru laguntza lortzeko mogitxuen behar da. Baiet, beti, baiet. Baina zuk egoera ekonomikoa txarra baldin bada, diru laguntzik egon ere ez da hoten, hori da kontua, askotan. Horrelako egoera historikoak egoten dira, bere momentuan izartu egon zan bezala, eta Next Generation egon dan bezala, eta lanen behar dela, jakinon behar dela, na. Baina kontestua favorablia da, eta diru laguntzak badoz potentiak. Beste legealdi batzutan egoera txarra dena, diru laguntza potola hundi horrek ez dira onere etxen. Orduan, bueno, inok ez dugu merituak entzen, zu. Baina egoera ekonomikoa ona dela, badakigu. Eta udalan egoera ekonomikoa ere zaneatua dela, badakigu. Zan dizut, hor esfortzu asko inda, ez legaldi honetan, baizik eta legaldi hartan. Bai, Josebei tokatu zakoen egoera txarra gero atzetekan kaldo etorri zan, gero atzetekan joxean kaldo etorri zan, eta dia legaldi batzuk egon gehanak, eta bat ez ere azirako 2 legaldiak esan zian oso gaizki pasatu zeuenak, hemen ez dagoena udaletxe garbitzeko ere ez dagoen diru ikan, oza, realidad hori izan, ikastolatikan kexak zozen ez gendulako garbitzen bihar beste, zikina zagoelako, eta ez dagoen diruik. Eta egoria zen oso larreza, gero ja ez, nik zan guk erten genduen udaletxetik, ondela ja 2 legaldi, 3 milioi euro laga genduen, metaliko udaletxeko kajan, osea, kontuan nahi ditzen, tesorerizan, osea, egoera ekonomiko nada. Eta orduan ja bideratuta zagoan, inigo esan bezala interbenituta onginean diputaziotikan, prozesu gorra izan zen, baina horrela lagundu zigun egoera zen nahiatzen, eta kontuak ondo ipintzen, eta arduraz jokatu gendun danok, ez guk osuek, danon artean, alderdi danok bat ingendulako hor,
kolore gabe, eta danoko ginalako herritxan eta udaletxean egoeran ekonomikoan zuzentzeko lanian, eta hori lortu zen, hori ez da inok zalantzan jartzen. Eta guk oain kreditu askatziak ez daka horazoikan, guk komenduan proiektua ziretikan babestu deu. Eta badaki guk komenduan proiektua burutzeko kreditu eskatu behar dela. Guk horrekin ez dakau arazoikan, kreditu eskatu behar danekan, esan dut. Eta interes variable fijoa dan, bat edo bestea berdin zaku. Fijoan aldin duguk ere, baina bat edo bestea berdin da. Kontua da, eta espazen duen ezan, bestelako azalpenik espazen batzordean, bonartuko zen eta punto pelota. Gertzen den beste batzuk. Eta zuk bena aipatu duzu beste bat. Aipatu duzun gaia izan da lurjabeei zorrak itatzia. Eta guk ez dako arazi lurjabeen zorrak itatziakin. Baina, igual, inberdan, batzorde etorri azalpenak eman, azalduz, guk ere ez dakik oso ondo zeintzu dian, lur jabiak zeintzu dian danak ere, zenbateko kopurua zifra bat zan, eta mai gainean ipin izan, eta, bale, baina ez da inolako lanketaik egon, da gu, pixka galduta gauz zeintzu hortan, ere, orda, nuk uste lanketa gehiago eta informazio gehiago eskatzen dara, guk ez dako informazio zua. Eta ez da usaten ezakuen ekan pagatu behar, eta gota urte eta gero, evidentemente zorrorrek itatu beharko dira. Baina gai gehiago ipin izan mai gainean, Reinerrera aipatu zan, desjabetzia. Eta Reiner zapetik hando, €1.000.000 Reiner erosteko. Osa, diru bat badator, aparte. Kredituan biharreko gabe, bai ba, €1.000.000 badator. Eta gero da horrekin zerrein ere. Eta horrekin zerrein ere, formulazko onaldia. Eta gu beti bultzatu izan duguna da, EKP-ekin, Eusko Jaurlaritzarekin hitzarmen bat sinatzea, han instalakuntza bat etxeko supramunicipala, baldin eta euran gain hartuko zegoen kostu guztia, eta udalak hor inbertitzu ez bihar izateko. Alternatiba desberdinak aldia, eta osat alda defenditzu eta besti ere bai. Baina indikan oso... Jon, baina urrutira zoa ez barkatu. Alkatiak hitzan banditz eta errespetatu turnuak. Aukera ezberdinak egun biharri dela. Eta igual adostazun bateaizko gara, baina irutzeko ez diala landu gaixak. Igual zuok zuen barruan landu dituzue, baina gurekin ez. Eta gurekin da, etorretzen zate, eta hau da, lau milioi hori, eta mesedez, bizarko erantzun, kreditu interesa variablea fijoa. Eta gau, galditzen gagu, batzordean juntzianak, batzordean izakizan zer zen berzen duen ere. Tordon gatu zian, gaina juntzian bi, igual berrezenak dianak, eta igual historiko gitxien dakaenak, eta guk gure taldean gero komentatu behar hori. Eta gauza horrek, denpora bat eskatzen dugu, esan dut emezle, irukuen batzordean, olako gai potolio deneak, den berzo ondixak geanean, eskatzen dugu, lanketa bat gure ustetan egon ez dana. Torretxikan izan dut, arduratzen digula egoeriak, ez egoera ekonomikoa txarra dalako, ez dakiz zuloagoa zelako, ez, erabaki batzuk hartzeagoa zelako hipotekatzen duela datozen urtiak, datozen legaldixak, eta gure ustez ez zelako bihar beste landuta, bihar beste informazioen manda, eta bihar beste adostuta. Hori da, ez duguna, beste lagako akusazio raroik eta... Ez dugu, eta esan dezuna burugabekeria hitza ez dut erabili, esan dut arduraz jokatu behar dela, eta gaina ez dut zaten arduraz ez dut jokatzen, baina, azpimarratzen dut, arduraz jokatu behar dela, diru potoloak eta diru kopuru ondizaz gabiltzelako, eta datozen urtetan zari gerelako. Osa, ez ipin indagotan gauza ilunik ez dut inundik inoa, ustean nire interbentzioa lazia jundala, baina kritika esan da, hori zen, hausnarketa eta adostasun faltia, beste izez. Gure partetikan, azteko, inarra ipatu duzu, inork ezuela galdetu zertarako erabiliko zian. Bai, baina barkatu ginar. Aldez aurretikan jaso genituelako zuen azalpenak. Zuek esan zinuten, hau da, komendurako, hau da, desjabetzarako, eta hau da, ezerreko... Espropeiazio, bai, azkenean do bi... Horrik guretzako ja dia azalpenak. Hain zuzen ere, honetzek guretzako askoze pisu gehiago daukate, mailego honi gure unespena emateko, komentu proiektua azaldu dutan bezala, komentu proiektua baino. Hori azaltzeko. Esan dugu, ez gaude zorpetze eremu baten, gure egoera oin ona da, ikusiko dugu, mailego eskatukan, zen olako jarraipena, zen nolako ibilbidea egiten dugun. Espero dugu alden honen izatea. Espero dugu alden eta gutxien erabiltzea, eta erabiltzekotan, espero dugu gauza, aipatu dudan, urrengo belaunaldiei begira, erabaki alden eta baikorren eta zentzudunen hartzea. Beraz, hori bai nahi noan argitu. Eta gure honespena izan da horregatik, kontuan. Bai, etor, bai. Bai, hain ez. Bueno, nik pixkat, herritxarrai mezu bat. Bai, gure aldetik bentsat ez egitxuke guantxe arte bezala burrukan, mugitzen,
proiektuak aurkezten aldan neurritxan aldan diru laguntza gexen lortzen. Bai, azkenian kreditu hau eskatu behar dela, kreditu hau eskatu behar da, baina gure aldetikan kreditu horrekin komodo ez geha gelditzen, azken finean kreditu horren dirua itzulin behar da, eta gure aldetikan konpromisua do segitzia proiektuak eta mobitzen aldan neurrixen diru laguntzak jasotzeko. Konbenduan izketanen da, pizkan numeruak ipintzeko, konbenduan proiektu osuak, proiektu osua, askotan errepikauren proiektu handi horrek, beak da 5,8 milioi euro, diru laguntzetan 3,2 milioi euro lortu dira. Eta komendu aparte, azkenengo urteetan lorturien diru laguntzak, kanpo fulan zelaixa, etxeko 150.000 euro, Merkatu Plaza etxeko 800.000 euro, komendurako esan bezala 3,2 milioi euro, igogailuak etxeko 400.000 euro, ikastolako aterpian, ikastolako teiatua eta piztian teiatu etxeko 700.000 euro. Azkenengo zaten nuen numero batzuk eta 10 milioi euroko inbertsio batzuk frente etxeko isa 6 milioi euroko diru laguntza lortu dira. Orduan gure objektibua garbi do. Hori eskatu behar dugu? Bai, baina aldan neurrixan, aldan neurrixan bentsat segi lanian, hori aldan aurruen itzultzia eta aldan gitxien pagatzeko. Bueno, batematek beste zehose, ez, itxiengo dugu gaixa, bosketa joan. Ni nahiko nuke gauza bat esan, bakarrik, zorpetziak haune ezarreunako eremuaz, hori urtitan daki hau, eta uste hori, hemen udaletxetik pasagaz da, no pasagaz, hori nanotak hau. Hori zorra ordainu berdanik. Ez da bez... Ez, bai, no dela izan. Ez tala gai bat, gaur egunin gabizien gaxak, esku hartin dakaunak, baina hori de gai bat, hortakabulako zor bat. Hori dela, esan da, gai bat ala, enbirduna, aurre enbirduna, ez da bestik. Bueno, aurre ingo deu, bosketa jongo gea. 2025 ekitaldiko aurrekontuaren baitako mailegu baten kontratazioaren aldeko bozkak, 8 abstentzioak, 5 da kontrako ikesto. Bueno, aurrea. 8. puntua, hirigintzako arau subsidiarioen bigarren aldaketa puntuala, ostatu erabilerak arautzea. Bueno, sarrera bat egingo dute testu inguruan kokatzeko, baina sarrera honek balixo dugu baitxa 9. puntua, dakau beste aldaketa puntual bat gaixa desberdina da, baina sarreria bizentzako nik uste egokixa izan lehikela. Mutrikuko arau subsidiaixuak 2007koak dira, eta orduko errealitate sozioekonomikoera egokitzuta doz. Badakigu arau orokorren berrikuste eta eguneraketa biharrezkoa dela, baina naiz eta prozesua laster martxan jarriko deun, prozesu luzia izango da, amaitxu orduko. Urtetako prozesua izan leike. Egokixa iruritzuzaku, bai puntu ontako ostatu erabilera arautzeko, bai txaurrengo puntuan landuko den baserrixen zein lurren bereizte arautzeko, gaur egungo arauei aldaketak etxia. Bi gai honek lantzen hasi ezkeo hain, denbora geixo izango deu beurai eskaintzeko eta erabaki egokixak hartzeko. Eta arau orokorrak eguneratzen ditugunean, bi aldaketa hauek bertan txertatuko dira. Azkenian gure ikuspuntutik behintzat lana aurreratzen guaz. Gaine aldaketa puntual honek onartzeko derrigorrez arau orokorren berrikusketa martxan egon behar da. Sarrera txiki hauen da gero, dagokixen puntuakin, ostatu erabilerakin zentrauko gea, hor pixkate justifikatzeko aldaketa puntuala. Gaur egungo Mutrikuko udalak ez daka araututa gai hau, eta alik eta azkarren arautzea biharrezkoa ikusten dugu. Mutrikun erabilera turistikoko etxe bizitzak ugaritxu india azken boladan, eta honek eragin nabarmena izan dugu ohiko etxe bizitzaren erabilgarritasunean eta presioan batez ere. Alokairuko etxe bizitza gabe gelditzu behar izan, eta arrazoi pisutsu bat, piso turistikoen ugaritzea da. Beste ondorixo batzuk ere baditzu. Auzo baten piso turistiko asko egon ezkeo,
auzo bizitzaren eraketa ere aldatu egin leike, eta auzo hortako biztanleri sagitxitxu. Arrazoi geixo ere badoz, jarduera ekonomikoakin zerrikusixa aldeuenak euki, turismuen masifikazioakin eta kasu batzutan elkarbizitza arazoak ere, batez ere logelak alaukatzen badia eta bar. Egoera honen ondorixoz, lehen esan deten bezala, indarrian dauan hirigintza plangintza berrikusi eta egokitzu biharra ikusten deu, eta hortako aldi baterako bizitegi erabilerako berariazko espezifiko araudi bat prestatu. Ostatu erabilerak arautzeko mutrikuko arau subsidiarioen aldaketa formulatzea eta martxan jartzea proposatzen dugu. Jon? Bai, bueno, guztan azkenean turismoa izketan etxen duenean askotan gauza negatibo bat ezela ipintzen dola beti, baina, bueno, guztan turismo jasangarri bat ez detzen izan zunek, askotan, baina, bueno, azte honetan ere ibilikea, ez? Logo aldatu behar da ez aldatu, eta turismo hitza jartzeko meni da, edo ez da jarri behar, eta, bueno, gisa da, mai gainean dagoan ez da bai da badala, ez? Eta, bueno, guk uste gure herri txiki hontako, gure ostalaritza eta taberna zabalik eta mantentzeko eta dendaketa, turismoa dala aporte importantiena, baina, bueno, bai komplemento bat. Beti ere jasangarri isa eta muga batzuen barruan danian. Baina egisa da, kostako herriak izatiak ere badakala bere arrisku batzuk, eta etxe bizitzena da horietako bat. Bigarren etxe bizitza ere oste duen hainbat jende bado, eta gero doz, etxe bizitza, berrendimentu altuago ateatzeko asmotan, etxe bizitza turistiko moduan jartzen daunak, alokairu edo salmentan ate beharnen, ezta. Eta azkeneko urteetan, gero eta goro di joan fenomeno bada, eta mutrikun ere, eragina handixo dakaz, eta uste baino, etxe desiente geixoto alokairu turistikoan. Guretzako hau arautu biharra do, eta mugatu biharra do, ja pixka destu kontrolauta bado, inguruko herri batzuk, debak erin zoan bere momentuan, Donostiak erazpali egin zoan, eta herri batzuk jundia, motorikun hemen pixka tatzeuta gatu ge, eta uste dugu denbora geixo pasatu gabe hau lanketa honi heltzia derrigorrezkoa dela, eta gu honekin ados goz. Inigo? Bai, gure taldea aldaketa honekin ados do, da kasu honetan da premiazko, alkatazak aipatu du, zenolako premia dago ostalaritza, ostatu edo modalitateen inguruan pausoak emateko. Eusko Jaurlaritzak eman ditu dagoeneko bere legedi aldetikan eman ditu pauso batzuk, eta oin udala osatu nahi ditu legedi konkretu batekin. Garrantzi handika daka guretzat, aipatuen bezala elkarbizitzaren kontua, eta alokairu gabezian, aipeluzeko alokairu gabezia galanta, osea, etxe bizitza gabezi galanta. Aipatu dira argumentuak, zergatik behar dugun, gure herritarrok, gure gazteak batez ere, nonbaiten gure herrian bizitzeko aukera bermatzea, eta, neurri baten posible da, edo nahi izango genuke, honelako araudi egokitu batek lagundu dezala, ez? Bai, defendatzen dugu turismo jasangarri bat, baina, jonek epatuen bezala, kostaldean gaude, kostaldeak daka presio urbanistiko galanta, eta, horre kontuan aukita, udalak pausuak ematea, ongi ikusten dugu. Bozketa jongo geha orduan. Hirigintzako arau subsidiarioen bigarren aldaketa puntualaren aldeko bozkak. Aho batez onartzen dugu. 9. puntuakin hasiko geha, beste aldaketa puntual bat, lehen esan deten bezala sarreriak bixetako balixozoan. Hau gaixa oso desberdina da, baina hemen ere, 2007ko arauak eintzianian, lehen esan deten bezala, errealitate sozioekonomikoa beste bazan, eta landa inguruneko biharrak ere beste batzu zian. Gaur egungo araudixak hainbat gabezi eta zehaztasun falta ditu eta zaila izaten da egoera batzu irtenbidea ematia. Euskal baserrixen egitura tradizionala historikoki nekazaritza guztiapen bati lotuta egon da, eta gaur egungo errealitateak landa ondariaren kudeaketa eraginkorra albideratuko deuen egokitzapen juridiko eta urbanistikoak eskatzen ditu, haren osotasuna arriskuan jarri gabe. Gaur egungo arau subsidiaixuak ez dugu erregulazio zehatzik eskaintzen.
Baserrixei lotutako lurzatixak bereizteko gutxiengo baldintzak, eragiketa horrek onartzeko edo ukatzeko izapidiak, nekazaritza edo bizitegi erabilerako egokitzapenaren arabera sortzen dian gutxieneko lursaien definizioa, eta horrek nekazaritza guztiegisakin izan behar duan loturia. Honek danak segurtasun juridiko eza ekartzen deu, bai herritarrentzat, bai administrazioentzat ere, eta zaildu etxen deu segregazio lizentziak zein espedientiak tramitatzia eta herritarrei erantzuna ematia. Beraz, baserrixen zein lurzoro urbaniza ezineko lurren bereizketak arautuko ditun araudi argisa eta eguneratua ezartzeko biharra ikusten da. Gune sakabanatuak ugaritzea edo landa ingurunea eskutuan urbanizatzea saihestuz beti ere. Hau dana kontutan hartuta, Mutrikuko arau subsidiarioen aldaketa formulatzia eta martxan jartzia proposatzen dugu. Jon? Bai, bueno, hemen esan desunakin ados, egisa da, baserrixen egoera azkeneko hamarkadetan guztiz aldatu dela. Sasoi baten, baserri baten familia oso zabalak bizizian, Aitxon amonak, anai arrebak, semalabak, ilobak, familia oso zabalak, eta animalizak ere baserri barroan bizizian. Gaur egun familiak dira 3-4 lagunekoak askotan, eta animalik ez toz. Eta baldin baduz, kanpoko beste erekin baten normalian oten dira. Orduan, gelditzu dira oso erekin handisa, 500 metro kuadrako kaso askotan, oso baserri handixak, mantenu gurako ere sekulako arazoak, eta gaur egungo bizitza ereduai eta baserri familia ereduai erantzuten ez dituenak. Orduan, guk uste dugu, gaur egungo realitate ezberdintara egokitzu behar gerala, eta hor etxe bizitza, baserri bat, etxe bizitza ezberdinetan eta zatitzia eta bertan seme-alabak bizitzen gelditzia, baserri giruan ez, jaixo eta hasi dianak, badakala zentzu osoa, beti ere minimo batzuk mantenduta ez, ezin dira 40 metro kuadroko apartamentu txikixakein, ez da hori helburua, baizik eta beti ere baserri giroko, familia ezberdinetako etxe bizitzak edo baserri inguruan ez da, eta horrek bakoitza bere lurrakin, behintzat bibalidade ekonomiko minimo bat edo bermatuta. Hori izan da, eta gu ados egon da prozesu honekin eta aldaketa honekin, esan behar da, zalantzak edakaula, zalantzak informazio faltian etezan, beti, badakigulako udaletxe guztietan, herri guztietan dozen arazoak dira lan nahi eta ezin, eta arau batzuk dozela, etxe batetik bira bai, baina ez dakiz matea ez, eta baldin badoz 3, baina ez 5, badoz muga batzuk, herri guztiak dakaunak hor, eta ez dakit, esan zanukuna da, badagoela Gipuzkoako herri baten errezilen eredu bat, eta hango, ez dakit, inspirazio da hartuta, eta hirigintza batzordene galdetu izan dut, baina zein da inspirazio hori, eta azkeneko arkitektua, aurreko arkitektua zen Maria Zaban, esan, neukera baindikan ez dakit, irakurri behar dut, eta hori. Orduan, ondo ikusten du prozesua, guazen astea, baina bai guztoko zakun, benetan adituak dianak, eta aurreko arkitektuak badakizuk elkartu izatela, baina gu ez, eta ezako informazio hori, eta behin batzorde ekarri jende hori ere, adituak dianak, eta danoi azalpenak ematiaz, da guk zalantzazko dako benetan noaino dan posible itxia, eta noaino ez dan posible, ez esaten zindanik, baina zalantza dako, gu galdetu duen askotan, muga batzuk ipin izan digute, orduan, nahi deu, benetan adituak dianak, edo, etortzia danoi azalpenak ematea, ikustia berzea aukera dozen, eta hori, baina, gu, printzipioz, filosofia honekin ados goz, eta honen alde ingo du. Guk aldaketa puntual hau batzordetan hasieratikan gure kezkak eta zalantzak aurkeztu izan ditugu. Eta egon gara gure taldean honen inguruan pizkat behiratzen gaia aldeun moduan aztertzen eta honi buruz debatitzen. Eta guztionekin batera heldu gara konklusio batea. Gure partetikan aldaketa hau bai burutu beharko litzake arau ordezkoen berrikuspen orokorrean. Oin 2006ko arau ordezkoa dauzkagu, non ezartzen dituen baldintza batzuk, segregazioaren inguruan baldintza batzuk, bai lursaietan eta bai baserrien barruan. Eta guk usten dugu arau ordezkoen testuinguru hortan, ez modu puntual baten orain, baizik eta arau ordezkoen testuinguruan izango litzakela onena hauek gai hau lantzeko. Dudarik gabe, errealitate sozioekonomikoa, aipatu duzuten bezala, aldatu egin da, baserrien mundua aldatu egin da, asko belaunaldietan, azken belaunaldi hauetan,
Baina, bueno, guk arrazoi batzuk aipatu nahiko genituzke, hartzen dugun erabaki hau isladatzeko. Bueno, usten dugu lehenik eta behin planeamendu urbanistiko jarduera publikoa dela, eta publikoa den eginean onura orokorra bilatu beharko lukela. Orduan gu zalantza da hau den onura orokorra bilatzea, planeamendu urbanistikoai begira diot, edo norbanako batzuen, edo talde batzuen, edo herritar batzuen, interes dudari gabe legitimoa dian interes kausistika eta egoerak laguntzeko. Hau da, gure lehengo komentaizua. Bigarrengoz, bueno, argi geratu zitzaigun, batzordian, aldaketa hoten helburu nagusia dela segregazioaren inguruko baldintzak malgotzia. Neurriten malgotzia. Dudai gabe egongo da partaidetza prozesu bat, ez da kausa zalantzarik, eta espero dugu partaidetza prozesua alden eta onduen eta zorrotzen eta zehatzen izatea, baina guk ikusten deguna da egoera batzuk, behar batzuk eta jarduera batzuen bideragarritasuna konpontzen saiatzen, udala konpontzen saiatzen danean, atea irekitzen gaudela, atea handi bat irekitzen gaudela, eta oraindik ezakizkigun, ezagutzen ez ditugun, ondorio batzuk pairatu behar izango ditugula etorkizunei begira. Ondorizua, hoben artean, eta diot behar bada, eskakintasunetik ez dakigu nolan jungo dan errealitate hau, baserrien eta lehen sektoreren errealitatea, Euskadin, udal hontan eta Euskadi mailan, eta mundu mailan dudai gabe. Baina, guk ikusten duguna da, lurzoruaren zatiketa anitza, amaigabe ez dut esango, amaitezin ez dut esango, baina anitza, hor daukagu adibide batzuk gure estatuan daukagu, bai Kantabrian, bai Galizian, hor daukagu agerian dauden adibide batzuk. Eta behintzat ikusten da, eta gure ikusmiratik behintzat, bai paisaian, bai lehen sektoreko aktibitate ekonomikoan, eta bai beharrezkoak eta buru daitezken azpiegituretan eragina duela, eragina izango duela. Usten dugu baita ere, segregazio honek ekar ditzakela lur batzuen, lur eremu batzuen, babes gabezia. Denboraren poderioz, eta, segun nolan doan segregazioak. Eta hau, are gehiago, gure herria mutriko kostaldean kokatuta dagoelako, eta landagunean ere presio urbanistiko handia dagoelako. Modalitate ezberdinetan. Bestetik, ze ondorio etorkizune begira, baserrian kontzeptu bera, jabetzen gara, baserria asko aldatu dela, dudai gabe. Baina, modu orokor baten nahiko genuke hau isladatu, usten dugu segregazioak, edo baserri baten zatiketa modu, ez dakigu zendolako parametrotan egituratuko den, baina usten duguna da, behar bada, epe motzean, baserrian iraunkortasuna, bideragarritasuna lortu dezakegula, baina urrengo belaunaldiei begira, lehen aipatu dugun bezala, usten dugu behar bada, zalantza asko ditu, gure taldeak zalantza asko ditu zer gertatuko den baserrien kontzeptu honekin. Ustiapen egitura bezala, lehen sektoreko oinarri ekonomiko bezala, eta kultur ondare bezala. Hirugarrengoz, egon ginen aipatzen zen olako legedisa hartu zen kontuan, aldaketa puntual honi nolabait kudeatzeko, ez? Gu gai egon gara legedia aztertzen, hauen artean, lurzoru legia, 2006ko lurzoru legia, eta 2014ko nekazaritza eta basozaintzarako lurralde planak, PTS agroforestala, azkenean indarrean dagoena, ez? Eta hauei begira, guk usten deguna da, indarrean gaur egun
gaur egun 2007an onartu zian arau ordezkoak pizkat nolabait egokitzen direla PTS honek, PTS agroforestalak edo lurzoru legiak jarraitzen edo jarraitu nahi dituen helburuei begira. Osea, diot lurzoruari begira. Usten dugu arau ordezkoak momentu hauetan, egungo arau ordezkoak nolabait egokituta daudela legedi orokorrari, goi mailako legedi orokorrari. Ez dakigu moldaketa honek zein nolako erlazio izango duten goi mailako, gure udalaz gaindiko legediari begira. Aipamen txiki bat ingoet. Guretzako behintzat esanguratsu dena, ez? PTS agroforestalaren inguruan, helburuetatiriko bat da nekazaritzarako lurra definitzea eta babestea. Bereziki balio agrologiko handiko lurrak. Nekazaritza eta basozaintzarako jarduerak modu bideragarrian egiteko behar diren lurzaiak, bai kalitatean eta bai kopurua kontutan izanek. Hau, helburuen artean dago. Beraz, hau guretzako pisu handiko helburu bat da, eta zalantza dauzkagu, aldaketa segregazioak, nolabaiteko segregazioak helburu honek bete ahal izango dituen modu hobeago baten, edo ez dakigu. Bukatzen juteko, dudai gabe guk oker egon gaitezke ikusmera honetan. Dudai gabe. Baina lehen aipatu duen bezala, arau ordezko orokorraren berrikusketa orokorrean kokatu nahi baditugu aldaketa hauek, da ikerketa sosegatu bat burutzeko modurik egokiena dela. Badakit, partaidetza prozesu eta egongo dela, badakaigu honen ondoren faktore batzuk kontutan izango diala, baina alkatesek aipatu du. Ez da nahi da pizkat askartu legedi konkretu hauen egokitzapena arau ordezkoei bilakaera guztian testuinguruan kokatu ordez. 10 urteko ibilbidea izan aldailako, bai. Baina guk ikusten duguna da, arau ordezko orokor batzuen berrikusketa batek eskatzen duela askoze lanketa bai tekniko eta bai juridiko sakonagoa, bai da partaidetza prozesu bat horren barruan ezinbestekoa dena, eta hor, testuinguru hortan, bai hasi gaitezke azterketa sakon bat egiten, zeintzu diren gure herriko lur baliotsuenak, zen nolako egoera daukagun landaremuan, eraikine begira, legez kanpoko azpiegiturei begira, eta ingurumen babesa behar duten eremuei begira. Eta honekin bukatzeko berriro ere ekarriko dut, etorkizuneko belaunaldien kontua. Lehen aipatu dut, ez dut berriz azalpen hori emango, baina hemen, testuinguru honetan, adibidez, segregazioen kontua oso ondo txertatu daiteke. Segregazioak ez dute gaur eta orain eraginik izango. Ikuiko dute nagusiki hurrengo belaunaldiei begira. Beraz, hau azalduta guk ezaskoa bozkatuko dugu. Azkartu bai izan eta azkartu nahi deula prozesua, baina ez zeozein modutan, Bai, dudarik ez gabat. Hortan ez dakat dudarik. Bai. Tartuko dugu bihar dan denboria, Bai, hortan ez dakat. Bai. Ez dakat hortan dudarik, baina hala ere usten dugu, arau ordezko baten berrikuskuen baten, dago baliabide gehiago, baliabide teknikoa batez ere, eta hobeago izango litzakela. Nik motzian, bai, Inigo ez izketanen da urrengo belaunaldixai, behira urrengo urteetan zer. Arazu hando. Arazu handakau. Izkatan etxe gure kultura, gure baserrixak, gure lurrak, gure mendixa. Zenba baserri doz jausten. Zer goz, noagoz behira. Orduan hau da, erramienta bat, bai, behintzat aukera bat baserri horre jausten dozenak eta baserri txarrak sokorro dabiltzenak esaten. Porque baserri txar horrek, baserri xalaga eta kalea datoz. Ez baserri xantxio bakarrikan, inguruan txiore bai. Orduan ikusten dauna da,
Eta ez guaz ize berririk asmatzea. Jon lehen esan dugu errezileko eredua. Nik batzorde askotan izkaten dut errezileko eredua, da nahiko erderaz esaten den bezala enpoiauta dakat eredu hori, eta funtzionatzen doan eredu bada. Ez guaz ize berririk asmatzea. Izez berririk. Azken finean, lixora duen ereduak, bai, funtzionatzen duen ereduak, eta baserritxa mantenitzen duela ingurua txukun eta zainduta mantenitzen duena, eta herrira bajaturian baserritxaran alabak eta semiak baserritxan nahi deuenak bizi, eta ezin deuenak bizi, bertaratzia, eta paraloki atzo garapen batzordian esan nuen bezala, kasu batzutan lehen sektoria aktibatzia, bai, hori da gure helburua, eta gaur egun funtzionatzen denen eredua doz munduan. Orduan, eta Euskal Herrixan, por supuesto. Orduan, lehen gu esan dugu, turista antemia da etxe bizitza turistikoena premiazkoa dela. Igual kalian bizi dalako duri sentitzen daulako. Baina landagunetan ere beste jende bat bizira eta beste premia batzu daka eta hau berontzako premia bada. Bueno, bosketa jungo gaur, ez, bai. Bai, aipatu zen nion, Aitor, bai, batzordian, baserrien egungo egoera, hortaz jabetzen gara, ez jakintasun nigandik adantzete, ez jakintasun handia dakat, egoera zehatza zen nolakoa den, eta konpartitzen dut, egoera, etorkizunei begira, lehen sektorei begira, egoera ez dela ona. Hortaz, ziaro doz. Esan duzu, ez zoaztela ezer berririk asmatzea, baizik eta funtzionatzen duen ereduak hartzea. Guk, zentzu honetan, guk proposatu neko genukena, beste irtenbide batzuk topatzea. Administrazio publikoa dagoeneko laguntzak eskaintzen ditu. Lehen sektorei laguntzak jasotzen ditu. Behar bada, imaginazio pizkat gehiagokin, gugandekan hasita, lortu aldia beste modu batzuk, segregauzia ekidituta, non bermatu aldan, beste modu batera, baserriaren etorkizuna. Hori da gure reflexioa. Horregaitik eskatzen dugu, gusten dugu, erabaki hau oso erabaki serioa dela eta arau ordezkoen berrikuspena hobea osaka. Eta nire aldetik bukatzeko bakarrikan, azkenia nik esan detena da dozela eredua funtzionatzen duena eta horrek hartu da kopiatu ez, esan bezala hori baino zerixua da. Eredu batzu funtzionatzen duela, baina azkenian aldaketa puntual danetan, parte hartze prozesu bado, jendia parte hartu behar deu, gauzak herriratu behar dira, igual errealitate diferentia doz, baina bado sistema batzuk, zerotikan hasi biharrenean, hartu bezala referente eta zertzuleik eran herriratu, eta esaten bezala, gauza hona kopiatu eta aldana hobetu. Bueno, oan bai, bosketa jungo gea. Hirigintzako arau subsidiarioen 3. aldaketa puntualaren aldeko bozkak. 12, kontrakoak, 1, eta ez do abstentzioik. Bueno, bagoaz aurrea. Azkenengo 2 puntuak, 2 mozio. 10. EAJ-PNV alderdiak aurkezturiko mozioa. Elkar bizitzaren alde eta ertzantza eta udaltzaingoen defentsan adierazpena. Xabi. Bai. Herritarren arteko elkarbizitza eta segurtasuna dira gizarte demokratiko ororen oinarrizko zutabe. Ertzaintza eta udaltzaingoak Euskal Polizia kidego guztiak funtsezko elementu dira herritarren segurtasuna eta legeen betepena bermatzeko. Euskal Herrikide ditugun aldetik, babesten duten herritik hurbil egiten dute beren lana. Mendebaldeko gizarteetako estandar demokratikoak betez. Erakundei dagokie, ertzaintzak zein udaltzaingoak gure gizartean egunero egiten duten lana babestea eta baliestea. Hala ere, azken asteotan, Euskal Autonomia Erkidegoko lurraldeetan, udaltzaingoen eta ertzaintzaren kontrako eraso larriak eta seinalamenduak egin dira. Soilik beren lana egin dutelako. Polizien bulego eta tokiak erasotzera eta Euskal Polizien lana eragostera iritsi dira. Halaber,
seinalamendu eta mehatxu larriak egin dira hiritarrek aukeratuta gobernuen lan egiten duten ordezkari publikoen kontra. Iraganeko garaiak gogora ekartzen dizkiguten jarduera eta jarrerak dira horiek. Erakunde guztiek eta ordezkari publikoek ekintza hauek guztiak salatu eta gaitzetsi behar dituzte, sekula babestu gabe berriro gerta ez daitezen. Hori dela eta Mutrikuko udalak errespetuan oinarritutako kultura demokratikoa eta elkar bizitzaren printzipioa betez ondorengoak proposatzen ditu. Bat, ertzaintzaren, udaltzaingoen eta ordezkari publikoen kontrako erasoak, seinalamentuak eta jokaera bortitzak gaitzestea. Bi, ertzaintzak eta udaltzaingoek hiritargoa babesteko egiten duten ezinbesteko lana aitortzea eta egiten duten lana erabat babestea. Hiru, ertzaintzaren, udaltzaingoen eta ordezkari publikoen kontrako jokaera bortitzak eta mehatxuak bertan behera eskatzeko deia egitea, errespetuan oinarritutako elkar bizitza bermatzeko. Eta lau eta azkena, ertzaintza euskal autogobernuaren adierazgarri eta polizia hurbil eta demokratikoaren eredu dela adieraztea. Bai, bueno, guk mozio honekin ez dugu bat eitzen eta aurreitxea aurkeztu dugu geuria. Orduan, bueno, gero guri irakurtzeakoan agertuko dugu gure arrazoiak. Bueno, ez, nahi nuke esan bi mozioi begira hausnarketa bakar bat egin. Ez dakit igual biak irakurri edo... Bai, baina ez dakit zelan ikusten dezuten zeuek. Igual nahiago dezute bestela behin ingo dut hausnarketa. Baina, bueno... Joseba badu aukera ego, ez? Guri irakurtzen dugu eta gero... Gero, bakoitza beria bozkatuko dugu. Bale, venga, bale, ya está. Bale, venga. Bueno, bale, behin esango dut, bakarrik, behin esango dut. A ber, aztertu dut... Bale, bai, ondo, bale. Bueno, gure ikuspuntutikan, gure taldeen ikuspuntutikan, bai mozio hau eta oino irakurriko dan mozioa, elkarren, nolabait, elkarren kontra egiten dute. Dia bi ikusmera ezberdin, gai batekiko, ez? Mozio baten aipatzen da instrumentalizazio politikoa. Guk usten dugu gai honen inguruan badagoela modulokor baten. Zuek zeate ordezkariak Euskadin dauden alderdi esanguratsuenak, ez bakarrak, baina esanguratsuenak eta oinarrizkoenak, ez? Orduan guk ikusten dugu hemen dagoela bi alderdi nagusi hauen nolabaiteko talka bat. Eta guk udaltalde bezala ez dugu nahi talka honetan sartu. Guk gure proposamena izango zen, kasu honetan bi mozio hauei begira, gero irakurriko da bestea, hemen bai elkarbizitza eta bai adierazpen askatasuna kontutan izan da, bata bestearen tokian ipintzeko gaitasuna lantzea eta amankomunezko espazioak topatzea. Amankomunezko eremu hau aurkitzen ez den arte, behintzat gai honekin guk ez gea posizionatuko, guk abstenitu ingo gea bi mozioetan. Bueno, bozka bongo dugu orduan. Elkarbizitzaren alde eta ertzantza eta udaltzaingoen defentsan adierazpenaren aldeko bozkak, kontrakoak, lehen bost, toan zazpi, eta abstentzioak bat. Bale. Bueno, 11. EH Bildu alderdiak aurkezturiko mozioa, demokraziaren alde eta polizia eredua berrikusketaren aldeko adierazpena. A ver, segundu bat, Vale. Azken asteotan, Euskal Herriko hainbat tokitan, zenbait erakunde eta ordezkari publikoen aurkako hainbat gertaera eta adierazpen izan dira, adierazpen askatasunaren eta espazio publikoaren errespetuaren muga onargarriak gainditu dituztenak.
Udal hau ez dator bat jarduteko modu horiekin, eta uste du modu egokian baztertu behar direla axolagabekeria eta gehiegizko jardun interesatua saiestuz. Ildo horretan, udal honek gaitzetsi egiten du gertakari horien instrumentalizazio politikoa, kritika sozial eta politiko osoa kriminalizatzeko, bai eta bidezko protesta ere. Logika bat inposatu nahi da, non indar poliziakiko eta horiek zuzentzen dituztenekiko ezin egon edo zalantza adierazpen oro, eraso onartezintzat interpretatzen den automatikoki, eta hori printzipio demokratikoen aurkakoa da. Polizia kidegoen jarduera kritikatzea, haien funtzionamendu eredua zalantzan jartzea, edo abusu gertakariak salatzea ez da bizikidetzaren aurkako erasoa. Bizikidetzaren aurka egiten duena disentzorako espazio oroiztea da. Erakundeak kritikaren aurrean blindatzea eta erakundeen gaitzespenaren balioa utzaltzea. Gertakari horiek neurrigabeki dimentsionatzen diren bitartean, herritaren bizi kalitateari eragiten dioten sakoneko eztabaidak isilarazten dira. Osakidetzaren endekatzea, etxe bizitza larrialdia, zaintza krisia, edo desproportzionatutzat jotako polizia interbentzioekiko kezka sozial gero eta handiagoa. Arkauteko Akademiako zuzendariak bere taldearekin batera dimisioa eman berri du, barne erresistentziarekin talka egin ondoren. Horrek erakusten du sistema egiturazko berrikuspena behar dutela. Horregatik guztiagatik, Mutrikuko udalak honako hau adosten du. Bat, erakundeekiko errespetuaren edo adierazpen askatasunaren bidezko erabileraren mugak gainditzen dituen jarduera oro gaitzestea. Bi, kritika politiko eta sozial legitimoa eta herritarren protesta kriminalizatzeko izaera horretako gertaera puntualak erabiltzeko saiakera erabat baztertzea. Hiru, kritikarako eskubidea berrestea, baita polizia indarrekiko ere, edozein demokrazia osasungarriren muinaren parte dela eta ezin dela murriztu edo deslegitimatu. Lau, Eusko Jaurlaritzari eskatzea polizia eredua sakon berrikusteko hausnarketa eta herri prozesua abiatu dezala, gardentasuna, kontrol demokratikoa, proportzionaltasuna eta zerbitzu publikoa bermatzeko. Eta bosgarrena, indar politiko guztiei dei egitea, eztabaida instituzionala herritarrei eragiten dieten egiturazko arazoetan zentratzera. Hala nola, osasun publikoa, etxe bizitza, zainketak, lan eskubideak eta polizia eredua. Jon, Xabi. Bale, gure aldetikan zuen mozioi erantzunez, esan hasiera baten iruditzen zakula mozioa, aurkeztu den mozioa, nahiko orokorra, bai, gaixai benetan bihardan bezala heltzen ez diona. Hasieran bai aipatzen dezue, ordezkari publiko batzun kontrako errespetu muga gainditu dituzten adierazpen batzuk egon diala, hau pixka txikixakin balara aipatzen da. Gero tartian sartu dituzu osakidetza, etxe bizitza, zaintza arazoak eta bar daudela, eta guk aurkeztu den mozio honekin beste dut zer ikusi iritaken gaixak dianek, eta usten deudala helburu batekin. Eta da, pixkat gauzan naztau, eta esaten bezala txanda pasain, eta benetan gaixak eskatzen doan sakontasunik eman gabe. Gero jarraixean, beste aipamen batzuk etxen dira, arkauten arazoa dozela, arazoak engo dira arkauten, udaletxe hontan dozen bezala ixe, jarraitzen dugu ere bai aldarrikatzen dezue kritikarako eskubidea, eta hortan zuekin bat etxen dugu, kritikarako eskubide hau gai hontan eta bizitzako beste arlo danetan ezinbesteko eskubideara, inongo dudagabe, baina beti ere, eta hau baina dugu azpimarratu, beti ere bide demokratikoak erabiltzen dian bitxartian. Dana ez da libre. Eta gero mozioa aurrera junala, eta bukatze aldea beste idea nagusi bezala, eskatzen edo aldarrikatzen da polizia eredu berri bat. Guztiz legitimua dan aldarrikapen bat, inongo zalantzai gabe. Gauzia da, aldaketa edo eredu berri hau aldatu behar dalako zelen zuzen, ez dakit, 20, 30 urte, ez dakit, ni uste jaso nitzanetik berdin etzutzen gabitz. Aldatu behar da, dana gaizkido, aldatu behar da, niondik ez dakigu zein dan zuen eredu berri hori. Ez dugu ezautzen. Instituzio guztietan zoste,
ordezkaritza zabalakin gainea, udaletxe askotan, Gipuzkoan gehienetan, eta ez dakit noiz egokan momentua kritika eta teorixatik praktika pasatzeko. Ezin gara beti teorixan eta abstrakzioan bizi. Gauzak dira konkretau eta aurrera eman. Guk gure mozioakin bilatu nahi izan deuna da, bakoitzak bere ikuspuntutik eta bihurgabe benetako hausnarketa bat bultzatzea. Garbi dakau estremo batzutan ez gala jauzi behar. Baina eraberian, ezin gala, guayismo konstante baten bizi ere garbi dakau. Eta gertakari bakoitzai bere izena jarri behazako. Azken aldixan, danok ikusi ditu herri desberdinetan zer pasaudan. Eta iruditzen zaku momentu eiatu dela bale esateko. Geixoa eskuteko eta behandu izan baino lehenuo, gertakari bakoitza izaten bezala izena bizenak jartzeko. Esateko, indarkerixakin eta gure polizia eta udaltzainekiko errespetu falta horrekin ez guazela inoa. Eta osasuntxu dauan herri batek, gertakari hauek ezin ditula naturaltasun ez bizi. Adibideak gero herri dakau. Ez da urte asko, egon dela neu gaina mozio irakurrenoan, 2 urteko malenetan, geure herrixan, aretontan onartu genduen mozio bat, nun herriko ertzain gazte batek jasozoan mesprezu, bazterkeria eta seinalamentu baten kontrako mozio bat onartu genduen 3 alderdizon artean. Orduan Joseba Zaban alkate, eta baten genduen, ezaguala eskubideik, hortarako. Eta berri izaten dugu, orduan esan genduna, iruditzen zaku ezin dala ontzat eman, ertzain edo udaltzain izaeragatik, herriko jaixetan gune batzutatik kanporatzea adibidez. Ezin dugu egora horrek normaltzat hartu. Ez doana balitxo da, behin da berriz, askatasuna, erabakitzeko eskubidea, danok libre, hauaz, betetzia danian, aldarrikatzia, eta gero geurian zer. Gero geurian zer. Esaku nahi gustatzen ez? Guk hau esan eta bukatzeko, guk gure mozioekin nahi deuna da behintzat, gure aldetik babes oso adieraztia gure ertzain eta udaltzain guztiai, bai herrixan bizi eta lan etxen duenei, eta baitxa kanpuan lan etxen duen danai ere. Eskerrak eman, lapurreta dozenian, indarkeria matxista kasuak ematen dianean, edo zein moteko istripu edo ezbehar daudenean bertan neotiarren. Askotan, euren egoera eta bizixa arriskuan jarritxa. Guzti horregatik, eskerrak eta gure babes osua nahi ditxego aderazi. Nik ez denei gehiago izartu, porque azkenian amaitxuko dugu hemen eztabaidatzen, ikuspuntu oso desberdinak hau, eta lapurretetikan besten gaitxustenian eta indarkeria matxista kasutan horrere esku hartziak etxen duenean, eta hori dana eta eskertzeko izango da, baina neurri gabekeriko karga horredanak etxen duenean, hori ez dakau eskertzeko. Eta laugarren puntua, jartzen dezuena, Ertzaintza Euskal Autogobernuaren adierazgarri eta polizia hurbil eta demokratikoaren eredu dela adieraztea, hori da izan behar dana dudai gabe, baina oantxe momentuan ez dut uste danik, baina helburua hori da. Eta gu dudagabe Euskal Polizia baten alde behar deula. Baina eredua ikusi behar deuz zein dan. Da horren alde goz. Ez dakitxu, beste batek nahi baldin badeu zehose esan. Nik apunte txiki bat, eredua aldatziakin eta beste ikuspunte eukitziakin, normala da, bizitzan gauza askotan bezala, mien behar dia gauza konkretau. Beti ezin da, aldauen bieu da, auren bieu da, noiz baina. Hori da, gure kritikia. Aurkeztu, presentau dagoazen eztabaidatzea. Nik esango neuke, hori, EH Bilduk egin daben eredua, Esko Alderdi Jeltzaleak badakarrela, bat hori. Bigarrena, aipatuzune emakumia hemen gerta zana, ertzainan gerta zana, oso puntuala, guk hori ondartu genuen, nanon artean, horrek ez da nahi, horrek ez da nahi izan, horrek herriko... Zelan kostauta? Kostauta? Zu kalian behiratzen zuen eta kalian ze ambienten ekustezun. Buka hemen bota genuna. Babesten hori. Listo. Zetan ez gaziko diskutitu, porque ez gaz aliako...
Eta hori eredua, ez dakizula eredua, ez dakizu eredua, Bilduk ez da eredua, polizia nahi dan, ez da bai da, enberde, Hori, baina ez zan, guk hori izan da punto, ez. Eta gerokun, indarkeriak, ikusiro ze indarkeriak hemen gertari zen, Euskal Herrian gertari zen, eta zentzua zein kontra jundi zen, eta besti babestu dabe. Legez kanpo dizen, da zen, ez? Gauza... Motzian, bakarkan ideia baina edetezan ez da nahi, ez da sartu, Baina, bai nahi ditezan, azkenian ertzaintza eta udaltzengoa dozela, eta batez ere ertzaintza markada luzetan, fokoan jarritxa, dano dakigu hemen ze biztan duen, eta ze egoera biztan ditugun, ez da nahi hortan sartuko. Baina gaur egun ere, urte asko pasauta ere, eta ematen danean, beste garai batzutan gozela, ikusten dugu, gazte jendien artean, ertzain edo udaltzain izateko, oposak eta prestatzen dozen gaztetxuen artean ere, sekulako bazterketa, sekulako seinalamendua, sekulako jasarpena dozela jasaten. Eta hori nik inguruan, mutrikun igual ez horren beste, baina baitxa ere, baina beste inguruko horrestatik handa jatzetenak dira, baina zelako bazterketa egoerak eta bizi dituzten. Jai giruan eta ez jai giruan, kuadrilletan eta guztiz baztertu, eta bortako badauzelako talde batzuk hori bultzatzen duenak. Eta ez dakit konstiente gehan, benetan ze minko zen etxen. Etxen daunean izketan gertuko polizia, bertako polizia, eta nahi deu sensibilidad deukitzia, eta nahi deu euskaldunak izatea ertzainak, eta nahi deu beste hainbat gauza. Olako jarrerakin, lortzen deuna da, adibidez, Gipuzkoan, inork, batez ere euskal munduko inork ertzain, edo ertzain batez ere, esan nahi ez izatea. Eta horrezen nahi deu esan, orain, ertzen gaina, gehizena jubilatzen ari danean, eta relebo, generazionalde ematen ari danean, giro hortako, euskal giroko jendia, preste osoiatea ertzainentzan sartzeko nahi deuzan, sartuko da beste giro bateko jendia. Igual ez dakana beste gauza askokin sensibiliade bat, eta horre funtzionazio sartuko dira. Eta goz, ertzaintzan perfila danon artean, eta ekintza, gure ekintzakin, eguneroko ekintzakin, eraikitzen nola baita esateko, ez? Eta egunen baten aietuko da bildu ere, gobernura, eta tokatuko zako ertzaintza gestionatzia ere, eta tokatuko dezuen errealitatea izango da, igual ez egokixena. Eta horren hartura, norpeak ere, danok ere hartu beharko ditugu. Ze egunerokotasun jardinakin, gauza guzti horretanak baldintzatzen ditugu. Eta ez egotia ertzaintzan, euskera ondo etxen duen jendia, ez egotika Gipuzkoako jendeik apenas, ez egotia sensibilitateko jendia, eta egotia, ez dakit, muskolitos, Rambo, batzuk hori izaten duelako, oso simplikatzia da, baina ulertzeko danok, izango da markada askotako ekintza ezberdine edo kanpaina ezberdinen reflejo bat. Eta benetan, hausnarketa bat behar deu, benetan, polizia bat, hausnartu duzuen bezala, bihar baldin badeu, dano garbi baldin badakau, estatu demokratiko baten, polizia baten biharra alako dela, eta gauza batzuk, ertzainak, guk ez da esaten ertzainak gauza danak ondo etxen daunikan, eta ez da esenikan abuso kasurikan, ez da esenikan, begertarak ez dianak egokixak, eta horrek ere aipatu behar dira eta kondenatu behar dira, eta fokoan jarri behar dira, ikertu behar dira, hori ez du inolako zalantzan jartzen. Baina ia sistematikoki, ertzaintza fokoan jartzia, eta holako jasarpen bat, esan duten bezala, oposak eta prestatzen dozen gaztien ganako ere, birutzeu dela, benetan, lekuz, kanpokoa, 21. mendian, inon onartu ez biharko leukenak. Eta mozio hau hori da, babes mozio bat, ikusten ari geralako astero-astero, herri desberdinetan ari diala sekulako presioa jasaten, eta gure herrizetan da, eta ere bai. Eta, guk honekin edona da, bintzat publikoki adirazi, gure babesa dakaela. Eta gure babesak eukitzea ez da nahi izan duten bezala, ertzaintzan ekintza guztiak ontzat ematen ditugun. Hankazartzeak gongo diala, eta gauzak ez dozenak ondo itxiak, hori ere, hala da, eta ikertu beharko dira, eta zuzendu beharko dira. Baina orokorrian ezin dugu hori aitzakitzat hartu ertzaintzaren kontrako kanpaina bortitz bat marka da luzuetan mantentzen dena. Nik aitzakisa eta arrazoia igual desberdin juko neuke. Eta nik ez dut uste aitzakisa dianik urrutira joan gabe, bakarrikan 2008an Gasteizko martxoak 3ko manifan eintzan kargia. Anoetako kargako zauritxutako emakumia, eta oan dela 3 aste, urriak 12an Gasteizen ze gertatu zen.
eta hor gainea entzun behar izan dugu fasista espainolak, fasista euskaldunen kontra. Eta hankasartziak izango dira igual, baina hankasartze potentiak, hankasartzia baldin badia. Eta nik uste ez diala aitzakixak ertzantzan kontra juteko baizik eta, kontra, ulertzaia zue. Eredu hau ez defenditzeko, ez dira aitzakixak, dira arrazoiak. Nik, Ez bakarka esan, gauzak ikusteko irakurketa ezberdina desde logo zela. Baina, Gasteizko oketa aipatzen daunean, eta, karga baten, ez dakit, zauritu bat egotia, izan leike, ez? Baina Gasteizkoan, esan kalian pasieran zeudenak, edo pankarta batetzen manifestazioan zozen jendeak. Zan guztiz antolatuta, beltzez jantzitza, Euskal Herri guztietek modu antolatuan, sekolako violentziakin jundakoak. Eta badakigu aurrian zozenak zeintzu zian. Falangistak ziela eta fasistak ziela. Eta hor, askotan, eta ezkerra bertzaleko jendeari ere, elkarrizketan dentzun dizuet, debekatu inbertsoan, jakinda debekatzi ez dela posible. Ez dela ertzaintzan, ez dela posible. Aurrekotan, egoera antzekoak eman izan dianean, eta ikusi dut, ezkerra bertzaleko bilduko jende bat hor partekatzen, ez da gizema garren urtean ertzaintzak debekatu zoan falangearen aura bat, konzentrazio bat. Ez duten ezaten atzetik handa, handikan biegunea Tribunal Supremo zala, eta debeko hori bertan bera lagazoana, eta manifestazio horrek egin ziala. Azkenian, ez nu jailo esatzea, bai. Ni barkau, Jon, mesedez. Ni barkau, aipatu dian hirukargatako baten, bertan hauan. PSG-en kontrako partidua anoetan. Autobusa pasazan, eta atzetik izan zan, karnaval de hostias. Bai, eta han etzauan inor. Nere albokua, porrazoz, nire zunean argazkiak erakutziko dut, eta mutriko harrak zeuden, eta jasointzeuen, eta ez inondik inoa alderdi batekuak, ezbestekuak, anguak eta hemengoak, autobusa pasaran, atzetikan etorri zian una samanta de hostias, esatean bezala, eharrak, eta han ninauan. Ez kontau Gasteizen, han ninauan, eta nire albokuak, nahi bezu bihar bertan erakutziko zu, gorputza goitik bera, dana markauta do. Zinar baina izan dut, gauzak, ez dienean ondutzen zalatuen behar diala, baina horrek ez deu, hori ez da nahiko aitzaki, esaten mutrikun udaltzainen edo herrizetan udaltzainen edo posaketa prestatzen dozen gaztiek bizi duten egoerak eta jazarpen egoerak justifikatzeko gauzatek ez da justifikatzen. Gaizkindako gauzak gaizkin dadoz, eta beste gauzak ez dira justifikatzen. Mozin punto batzuk onartzen dugu, baina beste batzuk orokorrian ez. Ia egunen baten ados jartzen gehan eta gaixakin amaitzen dugu. Bozketa jongo geha. EH Bildu alderdiak aurkezturiko mozioen aldeko bozkak, 7, kontrakoak 5 eta abstentzioak 1. 12. puntua eta azkena, Maiko erregu galderak, baten batek zehoze? Bai, Inigo. Bai, aipamentxo bat bakarrik. Aitor, aipatu dezu hasieran, pleno hasieran, udalaren berri eman desunean, aipatu dezu landaketa forestalen diru laguntzaketa. Bai, batzordean nik ezin izan nintzen egon, baina bai azaldu zen ikuten, taldekide egon zen, eta gure arrazonamendua zuei helarazteko, batzordekidei helarazteko, eta alasia ingo dugu. Beti ere, hau ez da lehengo aldiz, baina beti ere aldarrikatzen dugu diru laguntza hauek lehenestu behar dutela. Administrazio publikoa garain enean, bertako espezien landaketai. Berriro ere, azalduko dugu, arrazonatuko dugu berriro ere, baina, nahi nuke aipamen dau egin horren inguruan. Ez luzatzeko geixo, bai, azkenian atzo garapen batzordian hau aurkeztu zen, eta ekarpen batzuk etorri zian, refan partez, ekarpen batzuk etorri zian, da, ekarpen danak ongi etorri. Bai, esan ginuna da, datorun urtean, aberrazten gehan, ekarpen honek lehenu etortzen, eta danon artean, urtean ziar lanketa bat etxen. Barkau. Gaurko ez da izan lo hartzeko moduko plenua, beste aurrekoa bezalakoa, eta, hementxe utziko deu, eta maitxutzat emango deu. Eskerrik asko danoi horre otiarran.